Nik gaur etxea bueltatzen nahi zenean da galdetzen diatenean, zegoen mitina Eibarren da. Ondo, oso ondo. Zenbat egitzein dezu eta 12 laun egitzein dugu. Ez dut errexik sinistuko, ez? Baina egia esan, ez da luzea izan, elektrikoa bai, nik uste emankorra, mamitsua, eta nik uste alderdiaren ezaugarritatikan bat nabarmentzekotan da talde lanean gerala indartzu. Eta talde lanaren eskutikan proiektuak atatzen dirala. Personak importanteak dira, baina persona bakarrik ez errezta. Proiektua behar dira, eta proiektuen inguruan personak. Eta gidariak, liderrak behar dira, baina taldean lan egiteko. Azkenean, Eibarren etorkizuna, Gipuzkoaren etorkizuna, Euskadiren etorkizuna nolakoa izan behar dun, aurkeztu ahal izateko, aldez aurretikan pentsatu egin behar da, eta udaletxea iritsi orduko, diputaziora edo jaurlaritza iritsi orduko, lan horiek martxan jarri behar dira, eta horretarako taldea ezinbestekoa da. Da nik uste gaur hemen emandan demostrazioa da, ez bakarrikan itxura, hemen ikusten da, dagoela sakoneko gogoeta bat partekatua eta proiektua dagoela.